Krisi garaietan gaude, langabeziaren datuak gero eta kezkagarriagoak dira, gazteria da batez ere krisiaren eragina jasatzen duen taldea. Baina bestalde, gaur egun, baliabide gehiago ditugu lana bilatzeko. Ez da bakarrik lan bulegoetara joatea edo egunkarietako iragarkiak irakurtzea, amaitu da lan eskaintzak itxaroteko garaia. Teknologiak eta internetek aukera asko eskaintzen dizkigute, gure lan kontaktuak handitzeko eta lanaren bilaketan proaktiboagoak izateko. Baina nola bilatu lana? Zein bide edo plataforma daude? Nondi ikas gaitezke? Nolakoa da lana bilatzeko prozesua? Non argitaratu dezakegu gure online kurrikuluma? Lana bilatzen hasita webgune ugari daude, ezagunena InfoJobs. Baina lan zehatz batzuk bilatzeko lagungarriak diren webgune espezializatuak ere badaude. Gaur egun internet aprobetxatu dezakegu ere lana bilatzeko. Lana bilatzearen prozesua ez da orain gutxira arte burutu izan den moduan, kurrikuluna bulegoz bulego eramatearena edo postaz bidaltzearena, baizik eta norberak ere proaktiboagoa izan behar du, eta badaude teknologiari esker eta interneteri esker badaude mila aukera asko gure kurrikuluna ere edo gure profila ere online munduan zabaltzeko. Orduan egokiena da mundu biak kombinatzea eta lan esparru ezberdinetan aritzea. Badaude webgune generiko batzuk, InfoJobs eta horietakoak modukoak, profila zabaltzerakoan edo gure ezaugarriak aukeratzerakoan, esan behar dugunak zein arlotan egiten dugun lan, zein esparru konkretutan, baina badaude ere beste plataforma batzuk justu lan konkretu edo lanpostu zehatz batzuetarako egokiak direnak. Adibidez, informatika edo teknologia mundukoak, sormen mundukoak, eta horiek askoz espezializatuagoak daude. Lan konkretu eta zehatzak eskaintza konkretuak agertzen dira, eta ara jotzen dugunean badakigu gure arlo zehatzetako lanak aurkitu ditugula. Gu omenaliak adibidez, emakumentzako lan eskaintzak jasotzen dituen webgune espezializatua dugu. Workmunity egitasmo euskaldun berriare aipatu beharra dago. Oraintxu aurkeztu izan bada ere, berrikuntza handiak dakartza. Lan eskaintza eta networkinga egiteko doako zerbitzua eskaintzen du. Egoera ekonomikoa zein den kontutan hartuta, jende asko dagoela lana bilatzen eta egoera ekonomikoa txarra dela eta lan gutxi dagoela, erabat garrantzitsua da kurrikulumaren itxura zaintzea. Azken finean, enpresetara kurrikulum pila bat heltzen direlako eta nolabait kurrikulum pila horretatik ateratzea edo arreta deitzea oso garrantzitsua da. Eta naiz eta ez jakin diseinu grafikoa edo ez jakin kurrikulum bat ondo maketatzen. Badaude interneten erraminta asko kurrikuluma modu grafiko baten aurkezteko badibidez esperientzia laborala. Guztia idatzi beharrean egiten dizu honelako iruditxoak
ba, modu grafiko baten kurrikuluma hartzen duen pertsonak ba, begi bista baten ba, harin ikusteko eta irakurtzeko denbora gutxian ba, zure kurrikuluman garrantzitsuan diren datu horiek. Re.book daukana da batez ere egiten dizula zure kurrikulumaren atal guztietatik ba, iruditxo bat bezala. Ba, lan esperientzia, informazio akademikoa, zure gustuak, ba, lan ez aparte egin dituzun beste lantxoak. Labur biltzen ditu, LinkedInetik hartzen du informazioa, beraz LinkedInen baldin badaukazu zure kurrikuluma beteta, ez duzu informazio guztia berriro sartu behar, bertatik hartzen du informazioa, berak doitzen du eta gero aukera daukazu banan-banan zatiak, ba, bai kolorez aldatzeko, bai itxura aldatzeko, egiten dizu URL bat, hau da re.bu, marratxoa zure izena, orduan bidali dezakezu URL hori bakarrik eta bertan daukazu informazio guztia era oso erakargarri baten. Orduan jasotzen duen enpresak ba, nola bait ere paperean heltzen diren kurrikulum guztietatik ba, zurea ateratzen du prozesu hortatik eta agian ordenagailuz edo interneten bidez heldu ikusteko aukera duenez, ba, agian arreta gehiago edo denbora gehiago emango du zure datuak irakurtzen. Azken finean bideokurrikulum bat egin baino lehen gauza nahiko eduki behar dira kontutan. Gidoi bat prestatu behar da. Kamaran jarri baino lehen, ba ondo pentsatu behar duzu aldez aurretik, esango duzuna, gogoratu behar duzu informazio dena ematea, ze azkenean ba agian ohituta gaude paper baten datu guztiak jartzera, baina gero esaterako orduan ba ere kontutan hartu behar da, ba dena osoki esatea ere zaila dela, ze ikusten dagoen pertsonak agian ez dauka aukerarik idazteko, zeozer rotulatu beharko duzula, eta esaten duzuna zure esateko modua, azkenean gehiago komunikatzen duela, ze paper baten zure argazkia dago eta informazioa. Baina bideokurrikulum baten agian kontrolatu ditzakezun elementu gehiago agertzen dira. Orduan gu gomendiatzen duguna da, ba, formatu interesgarria izan daitekela enpresa batentzat, baina ez beti. Gero ere kontutan hartu behar duzu formatu pisutsuak direla. Agian enpresa guztiek ez dutela jasotzeko aukera hori, ba, 5 edo 6 megako fitxategia jasotzeko aukera. Orduan, ba, esparru kreatiboan lan egiteko ideia baldin badaukazu edo goga baldin badaukazu aproposa izan daiteke, baina agian beste esparru batzuetan ez hainbeste. Probatuta dago, lan eskaintzarik edo lan harremanik onenak ere bai ezagunen bitartez egiten direla. Orduan oso garrantzitsua da gure sare sozialetako kontaktuen artean, bai lana bilatzen ari garelako edo lanez aldatu nahi dugulako, edo lan berri bat hasi dugulako, egitasmo berri bat hasi dugulako, edo lan esparru berri batetan aritzen garelako, gure guzti hori kontatzea eta lan harremanak mantentzea eta networkinga esaten dena zaintzea, ze azkenean gure ezagunen artean ere lana topatzeko eta lan eskaintza berriak ezagutzeko aukera handiak izaten ditugu. Sare sozialen artean gaur egun lana topatzeko edo lan esparruan esanguratsuena edo famatuena LinkedIn da. LinkedIneri esker aukera dauka gure profila zabaltzeko, gure lan arloaren arabera talde ezberdinetan sartzeko eta mezuak beste erabiltzaile batzuekin botatzeko, lantaldeak osatzeko, eta baita gure sare sozialen lana edo
LinkedInen bertan erakusteko edo ikusgai egoteko. Badaude ere beste mota batzuetako sare sozialak lan esparru honetan. Ez dira LinkedIn bezain famatuak, baina batzuk badira oso espezializatuak ere. Adibidez, Monster eta Facebookeko elkarkidetzari esker, Binown sare sozialari esker, Facebooken bertan lan eskaintzak topatu ditzakegu. Agian gomendi hori garrantzitsuena da betiko ekintza tradizionalak eta online munduak kombinatu daitezkela lana bilatzeko eta ba emaitza hobeagoak ateratzeko. Komentatu ditugun profilak sare sozialetan zabaltzea lana bilatzeko, ba interesgarria da, ba kontutan hartuta asko daudela eta ahalik eta gehienetan egotea, ba lana bilatzea baldin bada zure helburua, ba komenigarria litzatekeela. Bere biziko garrantzia dauka zure online irudia babestea eta asko zaintzea. Azkenean sare sozialetan publikoki agertzen da zure informazioa eta ba, denbora batetik ona enpresak pertsona bat hartu baino lehen sartzen da interneten pertsona horren sare sozialak nolabait arakatzera. Eta garrantzitsuena ez etxitu.